Kongresuan eta Senatuan elkarlanerako akordio estrategikoa daukagun EH Bilduko eta ERC-ko ordezkariak elkartu gara gaur Bilbon. Horrela egin dugu lan azken lege aldi labur honetan, laburra izan den honetan, akordio hori bere osotasunean garatzeko aukerarik izan ez badugu ere. Legealdia esaten nuen bezala laburra izan bada ere, zer egin nahi dugun eta diputatuen eta senatarien talde indartsu batek zer eman dezaken erakusteko aukera izan dugu bertan, gobernuaren osaketa eta haren egitekoa baldintzatzea eta egingo dituen politikak zehazteko erabakigarriak izatea. Euskal Herriko eta Kataluniako subiranistok geneukan izaera erabakigarria hain izan da agerikoa, Pedro Sánchez berak ez duela erreparorik izan, independentistok baldintzatutako gobernurik ez zuela inondik inora nahi esateko eta horregatik deitzen zituela berriro hauteskundeak. Akordioaren eta elkarrizketaren ikurrak hartuta aritzen zen Pedro Sánchezek esaten ari direnei erreparatzea baino ez dago, estatuak hartu duen norabidea zein den konturatzeko. Hilabete gutxi batzuen tartean, gobernu progresista eta elkarrizketa zalea osatzearen alde egitetik, ideia hori baztertu eta independentisten aurka egiteari ekin dio. Eta aldi berean gustora hartu du Espainiako eskuinetatik, Ciudadanos eta PP-tik etorri zaizkion keinuak. Sánchezen plana argia da gure ustez. Eskuinaren babesa bilatu gobernua osatzeko edo estatu politikak egiteko. Hori ez gertatzeko berme bakarra Euskal Herriko eta Kataluniako ezkerreko subiranistok ordezkaritza indartsua izatea da, Sánchezen politikak eta bere asmoak baldintzatzeko. Beraz, esan bezala, involuzio eta murrizketa garaia dator, bai, eta Euskal Herriko eta Kataluniako jendarteak Madrilen defendatu eta babestuko dituztenak behar dituzte Madrilen. Euskal Herria Bilduk eta ERC-ek ordezkaria indartsua izatea behar dute. Euskal Herriko eta Kataluniako ezkerreko subiranisten elkarlanak bakarrik lortuko duelako inboluzioa geratzea eta herritarrak babestea.